Hiria nahi nuen berriz, megalopolis erraldoia, gaueko kale huts eta argiztatuak, etorkin bakartiz bete oasiserako ostatuak, hondar metroak, pitbullar estekan eramaten zituzten gizon hozkien burdinazko aztalen klaska-klaska metalikoen erotz beldurgarriak, barrandako polizi kotxeen sirena oihuak, hezurtu eskaleen dei ugariak, igande goizetako kailegietako predikari apokaliptikoen iragarpenak, dogon leinuko alaben ibilera goratiak, Kabiliako kantari itsuen ahots klaskatuak, Irak handik, Irak hemendik orroaz eztabaidatzen zuten arabiar zaharren kemen hetsiak, ipar haizeek orraztatu abenida zabalen lehorrak, Jantze-Jang eta Mekong ibaietan, abenida zabalen lehor. Bailatu lehiaz magazinetatik isurtzen ziren asiar fruituen mardotasunak, hiriak dakarren funtsezko eta derrigorrezko hezitatearen izateko elementuak premiazkoak zitzaizkidan ondorioz oroitzeko eta barkatua sentitzeko. Ardiz eta artzainez emokatu kultura goresten zuen basamortuan bizi nintzen eta hiria nahi nuen. Geldotasunaren zama lukatsukaien meneko abandonatuz autoan sartu eta eguberriko apaindura elektrikoaz dilindan zeuzkan herria zeharkatu nuen, astiro. Laborantzako tresnak eta haunkailuak saltzen zituen denda baten paretan Azuriaren samurtasuna goraipatzen zuen iragarki bat irakurri nuen. Asurien destino berdina geneukala konturatu nintzen kasik horma, Patagonia muturretik, Australiako burts hartan barna, Mongoliako estepetaraino, ahantzi gabe bardeak eta Sahareko peulen bideak, guztiak ama ezeztatuen haurrak ginen, arroz izatearen bildoz eraldatuak.